Bueno, aurrera goaz eta bigarren itzaldi zen, ba, kontsumo joerak eta bideojokurik arrakastatxunak ezagutu hostien, esparruz, ba, guztiz aldatuko dugu. Euskera eta bideojoko gustartzi da, gemerantzi alkartien helburu nagusize, eta Ibai Oianguren hau lortzeko bide laguna izen da hasikera batetik. 167 bideojoko dekoguz gaur egun euskarazko bideojokoen zerrendan, bertan bildutako hainbat eta hainbat lokalizatu deuz Ibaik. Papers, Please, ezagunegaz hasi zan, baina hostien Hollow Knight, Inside, Hyper Light Drifter, edo gure gemergeledan horren arrakastatu ditzen Copanito, zein Pamel Party euskaratzi zarduratuta, bestiek beste. Egindako lana ezagutzera emateko sortu zuen ibaios.eus webgunea, bertan aurkituko duguz bere lan guztizek, baita bestelako bitxikeri batzuk bai. Nire aldetik, Hollow Knighten euskaratutako mapa osoa nabarmendu nahi dut, ze sekulako lana egin dugu Ibai zentzu horretan. Eta gainera, ba, zaletasun honetaz, euskeraz gozatu nahi dugun guztuei, ba, bestelako laguntzak be eskaini izan duzkuz, jokuek itzultzeko gidak eta aholkuek prestatu deuz, ba, zorionez, are euskaratze gehiago albidetuz. Itzultzeko prozesuen fase desberdinek, itzulpenak ofizialki egiteko zaletasunak, eta jokoen euskaraketarekin lotutako beste hainbat gauza aditzera emango duzkuz, gaurko itzaldi zen, orduen aurre bai. Argitu nahi dudan gauza bada, ni ez naizela itzultzaile bat, ez daukat ez gaitasunik, ez gogorik, ez asmorik itzultzaile izateko, baina euskarak bideojokoetan apenas lekurik daukanez, ba nire denbora librean jokoak itzultzen ditut. Hori argituta, honi buruz hitz egingo dut. Lehenengo itzulitako jokoen errepaso bat egingo dut. Gero itzulpen lanetarako tresna batzuk aipatuko ditut. Itzulpena ofizialki bideojokoetan gehitzeak gehitzearekin izan dudan esperientzia azalduko dut. Mundu honetara sartu nahi duenarentzako aholku batzuk emango ditut eta azkenik euskarak bideojokoen munduan daukan egoerari buruzko nire iritzia emango dut. Gaztetatik software libreko proiektuak itzultzen lagundu izan dut, baina bideojokoak itzultzeko mundura jauzia nuen eman 2017-2018 ingurura arte. Papers, Please jokoa ezagutu nuen. Lucas Pope garatzaileak itzulpenari buruzko, garapenari buruzko argibideak azaltzen zituen foro batean, eta horri ikusi nuen itzulpena egiteko tresna bat sortu zuela, eta erabaki nuen ba probatu egingo dut. Papers, Please jokoak bi herrialdeen mugako kontrolgune batean kokatzen zaitu, askotariko dokumentuak aztertu eta erabaki behar duzu aurrean duzun pertsonari pasatzen utziko diozun edo ez. Eta atzetik ba umorea, historia dramatikoak eta beste gauza asko ditu. Eta bideojokoen munduan oso kritika onak jaso dituen jokoa da. Eta momentu honetan maitemindu ninduen jokuak. Dokumentuen diseinua, txartelak, posterrak, gainera askotan itzuli behar izan nuen paintera bilita eta asko gustatu zitzaidan prozesua. Gamera ontsiako komunitatean oso harrera ona izan zuenez, ba, bultzatu ninduen beste joko batzuk itzultzera, eta hurrengo urtean 2020an Copanito bideo jokoa, futbol jokoa itzuli nuen. Berez ez zaizkit futbol jokoa gustatzen, baina hau entretenigarria iruditzen zitzaidan, lagun artean jolasteko, eta gainera grafikoak, marrazki bizidun estilokoak ere asko gustatu zitzaizkidan. 2020an Game Makers Toolkit YouTubeko kanalean Lucas Popen hurrengo jokoaren berri izan nuen, Return of the Obra Dinn,
grafikoki oso berezia den joko bat da, eta batez ere goroipatzen zen benetako detektibe jokoa delako. Benetan burua erabiltzera behartzen zaitu, eta gaur egun horrelako jokoak gero eta gutxiago daude. Baina itzultzeko gogoa eman zidan, elementu honek, liburu honek, jokoaren elementu zentrala den liburu honek, jolastu duenak badaki, benetan esku aurrean liburu bat izango bazenu bezala dagoela eginda, horri aldeak nola pasatzen dituen interfase guztia, oso ondego garatuta zeukan, eta euskaraz izateko goa piztu zitzaidan. Arazo bat neukan, aurreko jokoekin ez bezala, itzulpenerako fitxategiak ez daudela euskara eskuragarri. Baina zorionez modin foroetan, ba aurkitu nuen Unity motorrarekin egindako jokoak nola itzuli, ba tresna batzuk, eta horrekin aurrera egin nuen. Beste erronka garrantzitsu bat zeukan joko honek, izan ere 19. mendeko itsasontzi batean kokatua dago, eta itsas munduko hitz mordoa dauzka, baina zorionez euskal balea arrantzaleek izan zuten arrakastagatik edo euskarak hiztegi aberatsa dauka honetan. Kostata topatu nituen liburu eta hiztegiak ohitzultzeko, eta beno, emaitzarekin nahiko gustora gelditu nintzen. Eta Unity motorrean egindako jokoak itzultzeko atea ja irekita nuenez, nire joko katalogoa errepasatu nuen, eta hortik irten ziren Inside, Hyperlife Drifter, Oddworld New and Tasty, eta 2009an azkena itzuli nuen Allboy pixel art abentura. Baina berez atzetik, poliki-poliki itzultzen ari nintzena Hollow Knight zen. Itzuli dudan jokoetan uste dut ospetsuena eta nire maiteena, eta izan ere hain zan ederra, pertsonaiak ere oso maitagarriak, baina baita ere zan erraldoia, eta hasieran ez nuen uste bukatuko nuenik, baina poliki-poliki ba, azkenean 2023an lortu nuen euskaratzea. Eta hemen etenalditxo bat egin nahiko nuke jokoak berandu itzultzearen abantaia batzuk aipatzeko. Izan ere, beste hizkuntza guztietako itzulpenak dagoeneko argitaratuta daude, jokoa ere esku aurrean duzu, eta orduan horrek erraztu zidan erabaki batzuk hartzea. Adibidez, munduko erresuma Hollow Nest deitzen da, baina nik euskara pasa nahi nuen, eta ikusi nuen italieraz adibidez, erabaki hori hartu zutela. Atzean zegoen ideia abia sakratua hartu, eta nido sakro deitu zioten, eta nik ere ba, antzera eginda sakrabia deitu nuen. Gutxi gora da antzera, jokoari izena ematen dion pertsonaiarekin, Hollow Knight, ere iruditzen zitzaidan ulergarritasun aldetik garrantzitsua zela zer esan nahi zuen itzultzea, eta portugesez bezala nik ere ba, saldu nutxa itzuli nuen. Eta beste kasu batzuetan, beste hizkuntzetan egindako akatsak ekiditea albidetu zidan. Adibidez, The Mantis Lords, gazteleraz Los Señores Mantis itzuli zuten, baina nik banuen nahikoa informazio jakiteko hiru ahizpa zirela, lord hori esala jauna, eta orduan Marisorgin andereak itzuli nuen. Gauza bera, hasieran agertzen den herrixka batekin Dirt Mouth, gazteleraz dirt hori pentsatu zuten zikinari zegokiola eta boka sucio jarri zuten, baina iruditzen zitzaidan ikusten nuenagatik herrixka horretan zegoen putzu bat lurra aspiradoana eta lurraren ahoa edo zela, eta horregatik lurra hau itzuli nuen. Eta zailtasun desente eman zizkidan itzulpenak, batez ere ingelesezko kontzeptu asko iruditzen zitzaidalako euskaraz ordain bakarra zutela, adibidez Void, Hollow, Empty, Utsa, gainera garrantzitsua da, dira kontzeptu horiek jokonetan, gauza bera distirarekin, eta justu kontrakoa adibidez, ingelesezko mindekin, ba euskaraz testu inguruaren arabera, esana hitz bat edo beste erabili behar delako. Hollow Knight talde batera utzita, urte berean itzuli nuen Signalis beldurrezko jokoa,
survival horror joko bat da, eta okerrez banago, uste dut ez egoela ordura arte survival horrorrik euskaraz, eta horrek motibatu ninduen, baina bestela ere, ba, nire joko kutunen endako bada, eta euskaraz ikusi nahi nuen. Eta joko honetan, giroaren, historiaren parte dira dokumentu eta inprimaki ugari, hiztegi oso teknikoa erabiltzen dutenak, beraz, erronka bat izan zen itzultzea, baina bueno, gero emaitzarekin oso gustora gelditu nintzen. Urte horretan ere itzuli nuen beste oso joku ezagun bat, Tunik, baina itzulpen aldetik ez zeukan gauza askorik, nahiko itzulpen laburra zen, bai zeukan joku honek ere zen elementu zentral bat liburuzka bat zena, lehengo kontsoletako liburuzka baten simulazioa, eta ikusi eta berehala erabaki nuen euskaraz jarri nahi nuela. Zailtasun desente izan nuen batez ere hemen esaldi motzak eta hitz motzak erabili behar zirelako, eta ba, normalean horrekin euskaraz ba, arazoak izaten ditugu. Eta gero etorri ziren Pamel Party, Anodain, ofizialki onartuta, itzulpen ofizialki onartu diaten bigarren jokoa, eta Webbed. Eta aurten, orain dela hilabete edo hilabete gutxi batzuk, nire azken itzulpena, Death Store, irudimentxeko abentura oso eder bat, pertsonaia celebreekin, eta ba, benetan gustatu zitzaidan ere. Eta egindako itzulpenak utzita, orain gutxi gorara azaldu nahi dut itzulpen lanetarako ze tresna dauden edo ze behar egoten diren, ez, tresna aldetik. Berez, itzulpen bat egitea nahiko simplea da. Egin behar den bakarra da itzulpen fitxategia lortu, itzuli, eta gero aplikatu. Baina, gertatzen dena da joko askotan itzulpen fitxategiak lortze hori ezinezkoa dela, batez ere gaur egungo motor berrietan edukitzen dituztelako itzulpenak baliabide batzuetan txertatuta eta ez daude eskuragarri. Zorionez, modin komunitatea hor dago eta tresna mordoa sortzen dituzte gauza horiek errazteko, eta nik adibidez Unity motorrarekin dut esperientzia, eta hor ba, esan bezala Return of the Obra Dinn egin nuenean hor aurkitu nuen tresna bat, UAB deitzen zena, hil zen tresna hori, baina hortik sortu zen UABA Balonia edo UABA, eta hori da gaur egun erabiltzen dudana. Gero beste joko mota batzuetan beste tresna batzuk ere erabili behar dira, baina orokorrean horrekin nahikoa izaten da. Eta beste motor batzuetan, badakit existitzen direla beste tresna batzuk, baina proba bakarrik egin ditut, beraz horren nahi sartuko. Behin itzulpena egitea lortu ostean, garrantzitsua da beste erabiltzaileentzako eskuragarri jartzea. Eskuragarri eta erraz instalatzeko moduan, orduan instalatzaile bat behar dugu. Eta instalatzaile horrek izan behar du erabiltzeko erraza, moldagarria, sistema eta ordenagailu desberdinetara, eta erakargarria. Eta nik alde batetik GNU Linux eta Steam Deck kontsolarako komandolerroko script bat sortzen dut, eta Windowserako InnoSetup tresnarekin sortutako instalatzaile bat. Nire GitHubeko repoan aurkituko dituzue gauza hori guztiak, ba, zuen instalatzaileak egiteko laguntza behar baduzu edo, eta bestela galdetu lasai. Instalatzaile egin ondoren zer egin behar da, ba, lanari zabalpena eman. Eta horretarako, ba, alde batetik nik ibaios.eus webgunea daukat, bertan jartzen ditu nire jokoak eta instalatzaileak instalatzeko argibideak. Eta hortik aparte oso ezinbesteko bozgarailea da niretzat gamerontzia. Baina, hortik aparte, ba, Steameko foroetan, Euskal Encodingsen, YouTubeko kanalean trailer bat egiten dut, edo sare sozialetan zabaltzen saiatzen naiz. Eta ez gara askora iristen, baina bueno, aleginak egiten ditut. Esan bezala, instalatzaileak, erabiltzaileak esku hartu gabe, atzetik itzulpena instalatu behar du, itzulpena aplikatu behar du.
Eta une batean ikusi nuen UABA terresnak ezidala usten atzeko planoan gauza horiek egiten, eta orduan berak erabiltzen zituen liburutegiekin terresna txiki bat sortu nuen, itzultul deitu dana. Oraingoz hori egiten du, atzeko planoan gauzak egin, baina etorkizunan nire helburua da itzulpen lanak errazteko ba, tresna gehiago jartzea. Hemen daukazu ere repoa itzultu tresna deskargatu alizateko. Gero garrantzitsua da eta agian ahazten dugun gauza bada itzulpenaren mantentze lana. Zergatik, jokoak eguneratu egiten dira, batez ere lehengoko urtean edo bi urteetan eguneraketa jasotzen dituzte, eta eguneraketa bakoitzean itzulpena kendu, zuk instalatu duzun itzulpena desagertu egingo da. Orduan, gainera batzuetan berriro instalatzen saiatuta ez du funtzionatuko, barrutik aldatu dituztelako gauzak, edo itzulpen itzuli beharreko esaldi berria jarri dituztelako edo. Orduan, garrantzitsua da mantentzea, ze bestela egin duzun lan guztia, ba, alperrik izan da. Eta horretarako, adibidez, erabiltzen dudan tresna bada Game Update Notifier, itzulitudan jokoetarikoren baten bertsio berri batea irteten bada, ba, email bat bidaltzen diate, orduan, errepasatzen dute zerbait egin beharra dagoen, eta eguneratzen dute itzulpena. Eta hemen jarri esan dudan bezala, ba, itzultul tresnarekin nire helburua da mantentze lan horiek pixka bat erraztea. Azkeneko PAML partiren eguneraketak nahiko buruzte potentea izaten dira, eta itzultuli esker lortu dut ba, pixka bat lana arintzea. Bideojokoetan itzulpenak ofizialki onartzeari buruz lehenengo argitu nahi dut ze garrantzia daukan horrek. Zen orain arte hitz egin dudan guztia da nire itzulpenak behintzat PC-ko jokoei aplikatu alzaizkienak. PC-koak edo Steam de kontsola, baina atzetik azkenean ordenagailua da. Orduan, jokalarien publikoen zati handi bat galduta daukagu alde hortatik. Eta gero, gainera, jende gehienak ez du ezagutzen, ez du ezagutuko gehi merontxia, ez ditu ezagutuko euskarazko itzulpenak, beraz horrere komunitate o gure publikoa oso murriztuta geratzen da. Aldiz, itzulpen bat ofizialki onartuta dagoenean, lehenengo gauza, kontsoletan segurenik, eskuragarri egongo da itzulpena, eta gainera hizkuntza aldatzera doazenean, orduan ikusiko dute euskarazko aukera badagoela. Papers, please, gertatu zait, beste bide batzutatik nirekin kontaktuan jartzea, eskerrak ematen, ba, euskal bideo jokoen komunitatearekin inungo loturarik ez duen jendeak. Eta nire esperientziari dagokienez, ba, Papers, please, izan zen lehenengo onartutako itzulpena, garatzaileak Lukas Pupek oso harrera ona egin zidan, baina eta gero bigarrena anodain kontratu bat eta guzti sinatu nuen bere bi joko itzultzeko, bigarrena zitzaidan gustatu eta ez dut itzuliko. Baina hortik aparte ezeskoak gutxi jaso ditut, jaso dutzen dudana da erantzunik esan. Saiatzen naiz kontaktuan jartzen, batzuetan ez dakit jaso duten nire mezua edo ez, eta hori da zoritxarrez egoera. Eta urte hauetan ikasi dudana da, gakoa dela une egokian ate egokia jotzea. Beraz, une egokia normalean da argitaratu aurretik, edo bestela asko jota hilabete batzuk geroago. Orduan izaten dituzte eguneraketak, eta baina aldela argitaratu aurretik. Horregatik orain saiatzen naiz, argitaratu aurretik demoak aztertzen, ea ze joko gustatzen zaidan, itzultzeko gai izango naizen, eta itzulpena garaiz lotzen. Datorren urtean lotuta daukat itzulpen bat, eta horri esker da, igual argitaratu ostean ezkoa jasoko nuen, edo ez nuen erantzunik jasoko. Orduan, ikasitakoarekin eman alditu da naholkuetan, garrantzitsuena agian da motivazioa.
Batez ere itzulpena ez denean itzulpen motz bat, erresa da hasieran gogo askorekin itzultzen hastea, baina bukatzen kostatzea eta erdibidean ustea. Orduan motivazioa zerek ematen dizun. Batez ere jokoa gustatu behar zaizu eta gero bai izan daiteke joko mota hori euskaraz ez existitzea edo pentsatzea jokalari askori interesatzen ziren jokoa dela. Edo zer, baina hori, motivazio bat izan behar duzu, momentu batean aurrera egitera laguntzen zaituenaz. Orduan, jokoan aukeraketa ere garrantzitsua da, eta askotan bururatuko zaizu agian, zertarako balio duen guzti honek, bi jokalarik euskaraz jolasteko, baina bueno, euskara inguruan badakigu batzuetan ekintza txikitxo batekin, gero ondorio ez dakizu, agian ondorio garrantzitsuren bat lortuko duzu, beraz. Egin behar dugura da gure aletxoa jarri, euskarazko jokoen katalagoan, eta agian horbait, noizbait, ba, zerbait lortuko du. Eta beno, mantentzea kontutan hartu, adibidez, early access dagoen joko bat itzultan azten bazara, seguru itzulpenak lan asko emango dizkizula, beraz. Ba, kontuz hor. Hizkuntzari dagokionez, oso garrantzitsua euskarazko edukiak kontsumitzea, bai ikusentzunezkoak, bai idatzizkoak, gero itzultzerako orduan asko laguntzen dizudulako, berehala inkontzienteki etorriko zaizkizulako, ba, itzulpenak. Eta oso garrantzitsua ere jokoaren giroa ulertzea eta mantentzea. Adibidez, Hollow Knight jokoan iruditzen zitzaidan beti asperenka hitz egiten zutela. Eta euskaraz teorian interjekzio horietan A, O, H-ak ez dira erabili behar, baina iruditzen zituen H horrik kendu eskero jokoaren giroa ondatzen zela. Orduan mantendu nituen. Edo Signalizen protagonista gehienak androideak dira eta orduan dago oso hiztegi teknikoa esaldi luzeak eta hori gehiegi errazten manuan ere, ba, giroa aldatzen zen. Eta azkeneko aholku moduan, ba, komunitate bat dagoela horratzetik eta eskatzeko laguntza beldur gabea, adibidez, gamer ontzian itzulpenen talde bat dago eta beti daude prest laguntzeko. Eta hau, denbora librean egiten duzun joku baten, hobi bat denez, ez izateko presiorik, ze bestela oso erraza da erretzea. Eta alperri da. Eta bukatzeko, euskarak bideojokoen munduan daukan egoerari buruz, ba, hitz batzuk, egoera ez da ona, badakigu denok, baina argizpi batzuk ikusten ditut, eta horiek nabarmendu nahiko nituzke. Alde batetik, komunitatea, ikaimera ontsia eta horrelako taldeak, bai, eduki sortzaileak, nik adibidez kriston suertea izan dut, itzulpenetan, zuzenketetan eta lagundu nautelako, eta itzulpenak zabaltzen, zuzenekoak egin dituzten hiru itzulpenekin, Jokin Pedreño, Ekintekin, Lander, Riverok, orain dela hilabete edo bukatu zuen Tasio Sudupek Signalizen zuzenekoen sail bat, eta horrek izugarrizko indarra ematen dizu, eta aurrera jarraitzeko nire ustez oso garrantzitsua da. Bestalde, itzulpenei dagokionez, iruditzen zait, asko igo dela kopurua, alde batetik bai Euskal Herriko garatzaileek hasieratik euskaraz jarritako itzulpenekin, bai gero eta salen itzulpenak ere, gero eta gehiago daude. Lehen saiatzen nintzen euskarazko itzulpenak probatzen, baina orain ezinezkoa da, eta hori seinale ona da, joko asko daudelako. Eta azkenik, iruditzen zait, oso garrantzitsua dela, falta da zaigun gauza dela ikusgarritasuna. Edapena ematea, berdin da ze lan egiten dugun, ez bada zabaltzen, ba, ez dugu gauza askori lortuko, eta hor erakunden aldetik edo iruditzen zait lobby lanen beharra edo dagoela, ba, beste kasu batzuetan ikusentzunezkoetan eta egin den bezala, bideojokoen munduan ere garatzaileak, argitaletxeak bultzatzeko euskara sartzera.
Eta, bueno, hau izan da dana, eskerrik asko. Mundu horretan sartute gabiltzen entzat, garantzitua itxezun dela, lana eta beretan eskertzekoa. Baina bai binaz dupora guztizen onja, galderan, tartia zitze. Dupora guztizen ez, komentu dezule zelan zabaldu, joku hori zelan heldu geinken ez, publiko zabalago baten gana, eta hor, bueno, badaz tresna batzuk, badaz aukera batzuk, eta hortik jodezu gero joku ofizialki euskara dut egotera, eta holan plataforma gehizautan egotera ez, ba, kontsolatera aldu zenke, mugikorratara ez, eta bezalako leku batzutera. Alanda behor, nik beti ikusizun dut deko gule arazo bat, ez? Naiz eta Nintendo Switchen edo PlayStationen jokuet euskeraz egon publikoak ezteko biderik, ez? Jakitzeko, espan barriro, lehen gogo beste tresna horretara aipatute, ba, zerrandotara eta bar. Plataformetan normalen ez da dukitzen biderik jokuri euskeraz dauela jakitzeko edo sagutzeko, espan justo PC-ko kasuen edo mugikorran kasuen ba, euskeraz deko zule, ez? Sistemara gehie, orduntze bai, euskeraz hasiko datzu. Baina justo kontsolan kasuna adibidez, ba, ez da hori, erik, humizara bai alabai menure, eta bertan, zuk kuskuseatu, ez? Orduen, ez dakit, zuk ze guztin duzun, ze bide edo zabalkundie lortzeko, oihartzune lortzeko? Suposatzen dut, bide bat izan daitekela, tresnaren bat, edo... Bueno, egia esan da, kontsola mundua asko ez dut kontrolatzen, ez dakit. Modurik egongo zen plugin edo lako aplikazioaren bat instalatzeko kontsolan ba, jakinarazpenak egiten dizkizuna ba, zure katalogoan joku hauek euskaraz daude edo horrelako zerbait. Steamen munduan suposatzen dut aukera dagoela, baina karo, garatu egin behar da, baina kontsola munduan ez dakit ze aukera dagoen nahiko mundu itxia delako, ez? Eta orduan ba, ez dakit, ez bada komunikadien bidez eta horrela, ba, ez eit okurritzen aukera askorik. Mugikorren kasuan, karo, niri igual iritsi zaizkit batzuk Papers, Please-en mugikorra euskaraz aukatenak, eta orduan defektuz, ba, Papers, Please ere euskaraz agertu zitzaien, baina, karo, kontsolen kasuan asko zailagoa da. Bai, datan edo dugu, zelantza bada, daztak ikusi eta tip, jo, ez da azken finien, garatzei ekaz berbain, presan dizekaz, berbain, horretarako, ez dugu jarretzen dinos. Bai, hor zaila. Nire, haitzak ibitik itzuten galdera hori, ez da? Ez dakitz publikotik, badeko zuen, baten bat, orde ningoaz, lehenengo unaik botatire bai, eta gero paseko garatzen antza. Baina bateko bat, ozan, nire, historia laburrean, egon naz igu eskoletan lan egite, zantzia kontuan hartuta bost eskoletan, eta ikusi dudana, da, ba, gure egun realitatea bat dela, ba, ikasle batzuk euskara, derrigor, euskara zitzeitera derrigortuta daudela uste dutela, ez dute euskararen kultura hori ezagutzen, eta batzutan, dependen hor, ba, hartzen dugu euskara zigor baten moduan. Osa, zai ondo ematen, nahiago dute gaztaren hartz egitea, zuk, batakit zaila dara, ba, esan duzuen bezala euskarazko jokoiek zabaltzea, baina uste oso interesgarri esango litzatekeela hau txikiek txikitatik ere ezagutzea bideojokoak euskarazko lasteko aukera dagoela, ba, pizkatzo bat, ba, euskaran kulturan sartzeko eta euskararekiko gogori izateko. Bai, ni iruditzen zait gainera funtsezkoa dela, ba, horregatik, justu ni bizi naiz inguruan ez dut uste egoera hori eman izan denik, euskara gutxi gora nahiko bizirik dagoelako, baina ulertzen dut leku batzuetan hori derrigortasun badela, eskolako hizkuntza badela, justo bideojokeekin lortzen duzuna hori da, ezta? Ikustea euskara benetan interesatzen zaien arlo batzutan. Eta, bueno, horretarako gamerontxeak adibidez egiten du, ez? Eskoletara, ez dakitoen zela ditu, gamergelak. Eta oso interesgarria iruditzen zait, hor ezagutzen dutelako ahi ba, niri interesatzen zaidan gauza honetan euskara badago. Eta orduan euskararekiko daukaten percepzio hori baldatu daiteke, beraz, funtsezkoa iruditzen zait. Horrelako gehiago beharko, egon beharko lirateke, bai, hori bai. Bai, eta gana ikusten dugu adibidez jolo nahitelako jokuekaz, ez? Ze, klaro, ja ezagutzen dabe askok, orduan ikasle da gazte askok, ja, interesadeki, jakitzeko euskeraz zelan dauzen itxulitze gauzak,
zelan ez den berroa, eta barro duen, bai ikusten dugu interes puntu bet bai egoten dala hor, ez? Euskera estopetan badaben euren zaletasun bet, edo euren gustoko sozer. Bai, gainera, agian orain arte euskaraz egoten dira joko asko izaten dira hezkuntzako jokoak, eta ba, ez dakit. Horregatik interesgarria da joko komertzialak edo benetan interesatzen zaizkienak ba, egotea euskaraz. Bestela, bai, euskara geratzen da mugatuta, oso eskola, derrigorra eta gune horretara. Eta benetan ez da horrela. Orduan, bai. Itziar botala zai galderia. Bai, bueno, nik eta bain zoriona. Eskerrik asko. Egia da, niri ere hasieran pixkago kostatu zitzaidala, tresnak bilatzea, nondik nora zoan jakitea, baina ba, horretarako esaten dut komunitatearen indarra, ze batzuk dagoeneko gauza batzuk lortu ditugu, edo ba, itzultzaileen taldean badaude ba, software garatzaileak eta beti tresnak egiteko laguntzeko prest, itzulpen neuronalarekin laguntzeko edo denetarako, beraz, bale, ba, igual biologo bat kostatuko zaio tresna horiak aurkitzea, baina laguntza eskatzen badu, seguru lagunduko diotela, segero tresna hauek ez dira oso erabiltzeko olako zailak, interfase bat daukate, ez da komando arraroak idatzi behar dituzula berez gauzak egiteko, normalean. Orduan, berez, bai, baina laguntza eskatuta normalean, bai. Hori da, hori da. Hori da, azkenean makoitzak alduena. Zati horretan lagundu alduenak, ba, laguntzeko. Eta gero hortik aurrera, ba, besteak egingo ditzulpena. Nire ustez, orain arte ez dut erabili. Baina egiten dudana da, hitz bakoitzean badakidanean hau horrela da, askotan eluiar zabaltzen dut, eta sinonimoak aurkitzen ditut, ba, beti bestakitu, ideiak emateko. Baina egia da horrela, ba, ez bazara itzultzaia, horregatik esan dut esan aizela itzultzaia, ba, lan zaila da. Orduan, hori laguntzeko aukera bat da, itzultzaile neuronalekin, ba, zita aladidez komunitateko bat ibiltzen da, itzultzaile neuronalekin itzultzen dudana, eta gero jolasten du, eta zuzenketak egiten ditu. Beste aukera bat da, nik proba bat egin nahi dut, batez ere itzulpen handiekin, itzultzaile neuronala erabili, eta albo batean eduki itzultzaile neuronalak pasada didana, ideia moduan. Eta gero, nik itzuli, batzuetan agian hartu esan didana zuzenean, edo baina laguntza moduan iruditzen zait oso interesgarria dela. Segurenik horregatik ez dut laguntza moduan, segurenik hori horrela izango delako. Eta gero hortik aparte, itzultzaile, aztu zei zan behar nuen, ez dakit. Baina, bueno, hori, bai, segurenik hori, aberastasuna galduko duzu horrekin, beraz, bai. Bai, horregatik atzeratzen nabil proba hori egitea itzultzaile neuronalarekin, ze esatu du, jo, joko hau,
ez dut horrela itzuli nahi, baina bueno, ba hori ere oso joko luzeetan horrelako laguntzarik ez baduzu erabiltzen, ba nahiko zaila da. Orduan ba, bueno, laguntza bada. Eta bai, esan behar nuena zen. Eta gaina itzultzaien neuronalak normalean gero eta hobeto daude, baina inglesetik euskarara ez dira horren onak. Gazteleratik euskarara daude hobeak. Eta lehen erakutsi dudan moduan, orduan ja, gazteleraz akats bat sartzen badute edo zerbait aldatzen badute, orduan euskarazko itzulpenak ere ba zati hori galdu du. Beraz ba badauka alde txar hori ere bai. Bai. Ja, bukatzeko azkenengo eskerrik asko. Baina hori, pizkat eduki beharrean, ba ez dakit pertsonen, ez dakit borondatearen, egoraren egoetan, adimen artifizialaren garapenarekin, lan horiek guztiak automatizatuak izango diren, ez dakit beste hizkuntza agian ez garrantzitsuetan hori egiten den, ez dakit jendea dagoen horre itzultzen ez guz edo ez dut, asko ez dut kontrolatzen, baina iruditzen zait industria bide horretatik doala, ikusentzunezkoetan, ez da? Eta ba, esan da moduan, aberastasuna eta horrelako gauza galtzen dira, beraz, ba, ez dakit. Ni ere, ez dakit, alde nagoen, edo kontra nagoen, edo erdibidean, edo zer. Baina suposatzen dut hortik joango direla, eta adibidez, Pamel Party jokoaren kasuan esango nuke euskarazko itzulpena kalitate aldetik nahiko goian dagoela, ze beste hizkuntzetan askotan iruditzen zait itzultzaile automatiko baino txarra erabiltzen duela, eta buf, itzultze gaztelazko itzulpenean gauza batzuk oso oso gaizki daude, beraz. Itzultzaile automatikoak ba, bere alde oso txarrak ba euskara oraingoz behintzat. Baina ba ez dakit nondik joko duten. Ba ez dakit zor, oso bai, deko aldera zut. Itzuletxo zun jokoen artian, badal bat enbat euskal jatorikoa dena kanpoko egiten ba, nik uste dut danak kanpokoak izan direla. Baina ez, ba horrela tokatu delako, Ez que esan ditu, itzuletxo zun artian ofizial izateko eta importanti dela, aurretik kontatetzia garratzaia. Bai, bai. Claro, kanpoko alin bat, zunola jartzea, zunola ditu, ze garratzaia. Horretako adibidez, Steamen badago Steam Next Fest, uste dut deitzen dela, eta horrelako ekitaldi batzuk, ba, demo pila bat publikatzen dira, eta nik egiten dut demo horiek errepasatu, argitaratu behar direnak, edo Kickstarterren begiratzen ditut, eta dies kolon nahi tortik irten zen, nik nuen ezagutzen, garai hortan. Baina hori begiratzen dut, eta jokoa gustatzen bazait, ba, adibidez, datorren urterako lotuta daukadan jokoa, Twitter bidez. Mezu zuzen bat bialdu nion, zorionez mezu zuzenak blokeatu gabe zeuzkan, eta erantzun zidan, ez nuen espero, baina signalizan kasuan, ba, iaia akoso egoera bat sartu naiz, ba, garatzaileetariko baten Tumblr bilatu eta hortik bi mezua bidali eta ez dut erantzunik jasen. Ba, ez dakit, besteri dagoen, bestela, bai, eskena. Jolazteko denbora geratzen zaizu. Gutxi jolazten dut eta gainera jolazten dut batez ere itzulitu dan jokoetan behin eta berriro. Oso ondo etortzen zait itzulpena, adibidez Hollow Knighten historioa ondo ulertzeko itzulpenak lagundu zidan edo signalizen, bueno, oraindik ez dut guztiz ulertu, baina gutxi gora ulertzeko, ba, itzulpenak lagundu dit. Hortik aparte gutxi jolasten dut, hori egia da. Ez dago denborarik. Bale, ba, ja hamaikak pasata dire, orduen ondorio ditzen batzu, ja, bigarren italdi honegaz bukatutzat emango dugu. Eta ontzire hori ze, hamaiketako erako tarte txukuko dugu ordu erdiz, eta gero hamaiketa erdizetan, ja, irugarrenagaz jarra txukuko dugu, bale? Orduan, bazkerrik asko, da, untxarte barriro.